Donostian eta Donostiako kaleetan euskerak baduelako lekua, baino beste esparru leku eta eremuetara hurbiltzea da gure erronka. Lantokira, jolas parkera, gazteen lokaletara, kirolera, bizitzaren harreman sare guztietara, alegia. Eta hiru helburu estrategiko daukagu. Lehena, euskararen transmisioa. Bigarrena, erabilera soziala, enekok baita ere aipatu du. Eta hirugarrena, hizkuntzaren kalitatea. Gasteizen 75.000 aho bizi dugu eta beste alde batetik 45.000 belarri prez mugi ditzagun, beraz guzti hoiek euskararen alde eta euskararen erabilaren alde. Hiriburuak ezinbesteko protagonista dira euskararen erabileraren sustapenean. Eta horregatik Iruñak ere euskararen erabilerarako gune eroso eta abegikorra izateko konpromisoa irmoa adierazi nahi du.